Bale. Gaur berton bildu gara, azaroko ohiko bilkura egiteko dospatzeko asmoz. Azaroko 27 dala eta arratsaldeko 7 aldera. Lehenengo eta behin, egiaztatu behar dugu beharrezko korune dauen. Bertoratuko zinegotziak onakoak zarie. Lehenengo, Pepi, Iker, Amaia, Aritza, Amet, Unai, Gorka, Bego, Naiara, eta Jabi, beharrezko korune dauelez, organue eratutza tartu alda. Vale. Lehenengo aztergaien asuntuen barruen, lehenengo puntu izango litzake, 2025ko urriaren 30 egindako ohiko bilkuraren akta onestea ala behar balitz. Inok ekarpenik edo badeko, baspadeko boskatuko dugu onartzeko moduen dauen, botuak alde, hau batez. Vale. Bigarren puntu izango litzake, alkatetzaren dekretuen barria motea 2025ko 471 eta 500 471, agiri osagarriak aurkezteko errekerimentua eta legezkotasuna berraztertzeko obra lizentzia. 472, Ibarretako gela bat erabiltzeko baimena ematea. 473, Uriolen aurka babesteko eta ingurumena hobetzeko padura proiektuak ugitutako ondasun eta eskubideen behin-behineko zerrenda onartzea. 474, segurtasun sailari Areagako aparkalekua eskaintzea urriaren 25 eta 26an. 475, etxeko hondakinak bildu eta garraiatzeko zerbitzua kontratatzeko 7/2025ko espedientean antzemandako akatsa zuzentzea. 476, Bizkaiko Foru Aldundiko ingurune natural eta nekazaritza sustatzeko sailaren dirulaguntza bat onartzea. 477, KTK Xare kooperatibari kontratu txikia esleitzea pintura klaseen kudeaketa, antolaketa eta funtzionamenturako zerbitzua emateko. 478, Bakioko udal kiroldegiko gimnasio aretoko ekipamentua eta mantenimentua kontratatzeko espediente onartzea. 479, obligazioen ordainketak onartzea. 470, obligazioen ordainketak onartzea. 471, langile baten osagarri pertsonal iragankorra aitortzeko eskaera esestea. 472, Irubideko biribilgune lotuneko lana asfalto zuribe esea, enpresari esleitzea, 156.994 euro eta 48 sentimo eurotan eta ebez kopuruan 30.854 euro eta 14 sentimo eurotan. Vale, 473, etxe bizitza hutsagatik 150ko errekargu aplikatzea indarrik gabe usteko eskaera esestea. 474, San Pelaio auzoan irisgarritasuna eta segurtasuna hobetzeko obrak egiteko kontratu txikia Virgilio Martín SL enpresari esleitzea. 21.459 euro eta 32 sentimo eurotan. 475, nominak ordaintzeko ebazpena. 476, kanon enpresarekin errentamentu kontratua egitea. 477, animaliengatiko zerbait zigor espedienteari hasiera emotea. 478, obligazioen ordainketa onartzea. 479, obligazioen ordainketa onartzea. 480, Gabonetako argiak tekuni enpresari instalatzeko kontratu txikia esleitzea. 5.492 eurotan eta 84 sentimotan. Besik gabe. 491, edukinontziak konpontzeko piezak hornitzeko kontratu txikia kontenur enpresari esleitzea. 4.751 euroren truke. 492, udal eraikinak garbitzeko zerbitzuaren lizitazioa esleitu gabe ustea lizitatzailerik aurkeztu ez dalako. Utzik eratu da. 493, Bizkaiko Foru Aldundiko ingurune natural eta nekazaritza sustatzeko sailari obra baimena ematea Bakioko 012.003.008.001 lusatean bentako aparkalekuan Bakioko hondartzako hondakinak biltzeko garbigunea jartzeko. 494, herritar bat espediente bateko administrazio prozeduran interesduna dela aitortzea. 495, trafiko arloko zenbait zigor espedienteri hasiera emotea.
486. Eskatutako informazioa udal webgunean argitaratuta eta eskuragarri dagoela adierazteko ebazpena. 487. Espediente oso bat eskuratzeko ebazpena. 488. Eskatutako informazioa udal webgunean argitaratuta eta eskuragarri dagoela adierazteko ebazpena. 489. Open Kirol eta Bakio Surf udal saria dala eta 3.000 euroko diru laguntza ematea. 490. Ibarretako gela bat lagatzeko ebazpena. 491. Etxebizitza bat erabarritzeko eta haren egitura sendotzeko obren lehen okupazio lizentzia. 492. Ordainagiri bat ezeztatzeko ebazpena. 493. Lursati baten itxiera barria egiteko obrak lehen aldiz okupatzeko lizentzia. 494. Asegurua kontratatu eta administrazioarentzako bitartekaritza eta aholkularitza zerbitzuak emateko kontratu txikia Alkora EBS enpresari esleitzea 0 eurotan 2025ko azaroaren 5. proposamenean jasotako baldintzen arabera. 495. Euskeraz COP S enpresari berbalagun eta euskera tailerren zerbitzua kontratua 2025ko abenduaren 19 eta 2027ko abenduaren 18 arte luzatzeko ebazpena. 496. 260/2025ko espedientean aholkularitza juridikoko eta ordezkaritzako kontratu txikia gaurko abokatuak OK enpresari esleitzea 2.200 eurotan. 497. Josean Lozano Murga abokatu izendatzea 260/2025ko zenbakiko prozedura laburtuko administrazioarekiko auzi errekursoan jarduketan Bakioko udalaren interesak ordezkatu eta defendatzeko. 498. 3.657 euroko fidantza itzultzeko ebazpena. 499. 2.315 euro eta 25 zentimo euroko fidantza itzultzeko ebazpena. Eta 5. bitarteko funtzionario bat administrari ekonomikoa izendatzeko ebazpena. Dekretuen barri emonda eta espadeko ezer esaterik urrengo puntura pasako. Hirugarren puntu izango litzake 2025ko ekitaldiari dagokionez Bakioko kultur eta kirol elkartei zuzendutako diru laguntzak onartzea. Bueno, hemen ona dakarguna instrukzio organoak onartutako txosten teknikoa. Orduen, kultur eta kirol elkartei diru laguntzak emateko deialdia onartu gendun, epe bat ezarri izan proposamenak edo eskabideak aurkezteko. Eskabide horrek epean aurkeztu dotxuez 12 elkartek, epez kanpos, adanak epe barruen aurkeztu dotxuez, aurkeztutako horrek danak betetuten deure ordenantzak esarritako, deialdien esarritako baldintzak, eta orden instrukzio organoa bildu da txosten teknikoa baloratu eta erabakia hartzeko. Ordan bertan hartutako erabakia da ona dakarguna. Instrukzio organo honek planteatzen duena da, botako dut ez elkarte guztizeri, zer emoten dakon bakotxari, eta gero egingo da komunikazioa danantzako, baina, botango dut. Abesbatzari 3.000 euros leitu dakoz, alaitasunari 3.000, arrapalari 245,82 euro, biziloreri 1.500, Bakio Kirol taldeari 3.000, Guraso elkarteari 3.000, Izartxikiri 750 euro, Ariari 2.250 euro, Itxasalderi 3.000, Makatzeko Iturriari 1.500, Martatxoriri 3.000 eta Bakio Surf elkarteari 3.000. Orden guztira, 27.255,82 euro banatzea proposatzen den instrukzio organoak. Diru laguntza honen tramitazioan egin dela amitzek esan dakoa, Bizkaiko boletinan argitaratu lehenengo onartu inzirela uztailaren 2025ko uztailaren 3an osoko bilkuran onartu zirela basiek, Bizkaiko boletinan argitaratu zala, EPB barruen aurkeztu izen diren eskarizek aztertu direla, eta talde
betekizunek betetu izen dabe santaldeeri, koitzi jakiez kopuru batzuk. Orain ametik aurrera toketan dana da, gaur erabakitzen danaren ostean, egokitzat hartzen badau plenoak onartzea instrukzio organoak egindako proposamena, jakinarazpena egingo dakie banan-banaka, eta ordainduko dakiez diru kopuruek alik eta lasterren. Inok ekarpenik edo? Ekarpenik ezean bozkatuko dugu instrukzio organoak egin dauen proposamena diru laguntzak banatze aldera? Botoak alde? Aho batez onartu da. Laugarren puntue, eraikuntza obrek eragindako ondarreko lur publikoak uraren Euskal Agentziaren esku utzi izenaren barri emon. Urak eta Bakioko udalak badekogu lankidentza protokolo bat. Lankidentza protokolo hau da uraren Euskal Agentzia eta Bakioko udalaren artekoa. Bakioko udalerrian dauden jabari publiko hidraulikoan diren ibilgu eta ertzetan elkarlanean aritzeko. Orden, protokolo honen barruen sartzen dugu laster urak egingo duen obra bat. Lankidetza hitzarmen honen helburua da batetik uraren Euskal Agentziak ingurumela lehenerazi eta hobetzeko jarduketak egitea eta jabariko publiko hidraulikoa eta ibaiaren edo ibaien sekzio hidraulikoa mantentzeko ertzak kontserbatzeko eta leheneratzeko jarduketa. Orden, gaur egun protokolo edo lankidetza hitzarmen honen barruan sartzen duguna da Luzarraga eta Ondarrek bat egiten deuren eremu hori gaur egun plaza bat, urbanizatutako plaza bat dauen eremu hori naturalizatzea. Orduen, urak proiektu bat aurkeztuko deu, proiektu bat egin deu, baina, modifikazio batzuk egingo deuz, eta laster, edo, hurrengo asteetan aurkeztuko deu proiektu bet, eta helburua izango da. Luzarraga eta Ondarre errekak bat egiten deuren eremu hori hobetu, batez be, hobekuntza hidraulikoa izateko, hau da, errekak gaur egun dekona baino ur gehiago hartzeko gaitasuna handitzeko, bestalde batetik, zona hori bernaturalizatzea da helburua, eta gero, justo eremu hori da izatez, gaur egun oso urbanizatuta da, orduan, egia da paretan basara plazan bertan oso ondo ikusten dela, lehen zala eremu bet, non, eremu mareala, hau da, itxasoa sartzen zen eremua, eta errekak itxasora egiten zeuen eremu hori, bat egiten duen postoni da, ez? Orduan, helburua da, lehen ematen zen, elkarlan hori, elkarlana ez da, baina, bi zona horrek sortzen zeuren trantsizio zona hori berriro aldanean berreskuratzea. Orduan, gaur ekarri dugun punto honen helburua zen, kontu emotea udalak bere jabari publikokoak diren partzelak urari emoten dutxozela, uraren esku izten deuzela, obra hori egin alizateko. Orduan, lastera aurkeztuko deu urak proiektue, egia da guk ez dugula lizentziarik emoten, eurek egiten deure obra uste dut, baina hor ikusiko dugu, edo argitaratuko dugu zelako obra izango da. Baina, punto honen helburua zen, hori, lan horrek egingo direnan kontu emon, eta ganera esan, jabari publikoko lurrak bere esku itxiko direla. Nire aldetik asaltzeko bakarrik dauena, alkatek aitatu dauen hitzarmen hori 2019ko urriaren 16an sinatu zala udala eta uraren artean, eta horre, alde biek eki bezen konpromiso batzuk. Ondarri inguruen erreka zabaltzeko lan obra honen helburua azalduta agertzen da,
planteatzen izen dana da, udalaren aldetik, zeintzuk izango litzakezan, bete beharrak edo. Eta, udalaren konpromisoetariko bat izen zen, beharrezko lursailak agentziaren eskura jartzea aldi baterako edo behin betiko. Orduen, horren arire, planteatzen direzen partzela edo jabari publikoko partzela satitxuen barri zehatza emotera gatoz. Alde batetik, jabari publikoko partzela bi afektata dauz, katastroan, bat 02002 katastroan agertzen da, partzela horrek 485 metro pasetxu dekoz, eta proiektu oneri lagatu behar jakosanak edo erabilera itxi behar jakona aldi baterako okupazioak 20 metrokoak eta behin betiko 315 metro. Orduen, horren arire eta saltze helburuz, bizitek irabilera eraikia dekien eremuek hau da residenzial edifikada erderaz esaten danak, direz, partzela, aitatu izen duten partzela horren ezaugarria. Orduen, partzela honek ez dauko erauki garritasunik, gaur egun ez bizerregun ez leukeukiko. Gaur egun plaza bateri lotuta dauen partzela bata eta bizerregun errekako ibilguneari lotu du izango dako. Orduen, aurretik esan izen dutenaren, gaur egun arau subsidiarioetan lurzoruaren erabilak zehaztapenak ez dira asaltzen. Eta lurzorua zertarako ibili aldan. Baina asaltzen ez bada bere bateragarriak dire. Orduen, planteatzen dana da, gaur egun arau subsidiarioak neurtuten dabez, eraikinen erabilerak, baina ez lurzororenak. Kontutan izan da, interes publiko bati lotuta dagoela egin beharreko obra eta gaur egun jabari publikoa dana eta jabari publikoan manteniduko dala, nire aldetik ez dute oztoporik ikusten, partzela honen atalak eta beste partzela 52.338 metro pasetxu dekozan partzela horretatik 13 metro eskuragarri ipine behar dakiez. Beraz, kontutan izen da, helburu edo interes publikoa bermatuta dauela, eraikigarritasunik ez dakola mongo, ez da duki hasiera batetik ez dakola mongo besterik, nire aldetik ez da oztoporik ikusten eskuratzearen. Beraz, punto honen ganera, inok ezer esaterik espadeko, kontu emotea izen dalez, urrengo punture pasatu. Bosgarren puntu izango litzake, hala badagokio, Bakioko udalaren eta Bizkaiko farmazilarien elkargo ofizialaren arteko lankidetza hitzarmena zuzendua onartu, arazo soziosanitarioak dituzten egoerak detektatzeko. Hemen aurreko plenoan ekarri gendun eudelek udal guztietan onartzeko proposatu deuen hitzarmena, farmaziekaz hitzarmen bat sinatzea udalak, bere izenburu dinon moduan, arazo soziosanitarioak dituzten egoerak detektatzeko, onartuta gero, komunikatu dozkue, 7. artikuluan, bi atalean, bi atala esabatu egin behar dela. Orduen, hemen hartu gendun lezera bakize, hitzarmen hau onartuteko, eta niri emoteko hori sinatzeko eskumena, barriro dakargu hori borreta, bi punto hori borreta, onartua izateko barriro, eta gero ez egoteko txartu lerturik. Orduen, gaurko helburu da, eudelek proposatu izan dauen proposatu izan da aldaketa hori aintzat hartzea eta aurretik sinatuteko baimena mon izen dakona alkateari sinatuteko, orain aldaketa hau kontutan izan da, onartzea barriro alkateak sinatzea. Eta, jakinaraztea toketan dakonari. Beraz, botoak alde? Hau batez, onartzen da. Seigarren puntu izango litzake, hala badagokio lanpostu zerrenda onartzea.
udalak eskatute, bertora ekarri dugune da, RPT-aren eguneratzea. Normalean, RPT-aren onartzea izaten da aldaketak dagozanean. Oingoan, RPT-a, tramitatu alda, aurrekontuagaz bat edo aurrekontutik aparte. Eskatutakoaren arabera, RPT-a eguneratute aurkezten izen da. Uniko egon direzan aldaketak izen dire, lanpostu utzetik pasa izen direnak beteta, bai estabilizazio prozesu edo beste bide batzuetatik, baina gehien bat izen dire estabilizazio prozesu bitartez egon direzan 3 administrari lanpostu lehen utzik egon izen direzanak, orain beteta egotera pasa izen direzana. Eta beste batzuk lehen beteta egon izen direnak aurreko RPT-an, pasako dire utzik egotera. Osea, bakarrik RPT honen bitartez egiten dugune realidade barrie plasme. Eta gero, beste alde batetik, bakarrik egin dana da, eguneratu gaur egun. Soldata igoeren ondorioz, gertatu izen direzan, berariazko osagarrian aldaketak. Eta orduen, RPT-ak ez deko beste inolako aldaketarik. Honen ostean, RPT-aren onartzearen ostean, egin beharreko tramitea da, boletinean argitaratzea, publikoki jakinarazteko. Honen ganera argibidirik edo? Argibidirik ez badau RPT-a onartze aldera bozkatuko dugu? Botoak alde? Hau batez, onartzen da. Zazpigarren puntu izango litzake, euskararen nazioarteko egunaren adierazpen onartzea ala badagokio. Abenduaren 3an ospatuko da euskararen egune, eta beste batzuten moduen, eudelek udal guztizeri bideratu osku, adostu dan testu bat, adierazpen bat, onartzeko. Orduen, adierazpena onartzen deure Eusko Jaurlaritzak, Arabako Foru Aldundia, Bizkaiko Foru Aldundia, Gipuzkoakoak, eudelek eta UEMak bebai. Orduen, irakurriengo dut eta gero bozkatuengo dugu. Euskara zugan, migan, gugan. Euskararen nazioarteko eguna 2025. Euskararen nazioarteko eguna 2025 adierazpena. Euskarak bide luzea egin du, luzeena agian Europa zaharrean. Eta hala ere, bere bidea ez da amaitu. Bizirik dirau, hasi eta berritzen ari da. Zein da sekretua? Zein indar, zein ilusio izan da gure hizkuntza gaur arte ekarri duena? Milaka urte, milaka pertsona, milaka amets eta alegi. Norbanakoen indar isilak, belaunaldiz belaunaldi, gure hizkuntza zaharra gazte bihurtu du. Debekoen aurrean eutsi genuen. Isilaraztearen aurrean hitza berreskuratu genuen. Euskara, gure zaharraren hizkuntza izatetik, gazteen hizkuntza izatera pasada. Argi izpi berri hauekin marrastuko dugu etorkizuna. Euskararentzat aukera berriak zabalik daude. Hasi eta berritu dadin lanean ari gara. Bizigaren mundu nahasi eta aldakorronek, ordea, zaildu egiten du komunitatearen indarra eta zentzua. Hiztun komunitatea ez da berez mantentzen. Zaindu, elikatu eta piztu egin behar da. Horregaitik unea da. Euskararen erabilerarako eta transmisiorako bide berriak jorratzeko unea. Aspalditik, aisialditik lan munduraino, eta norbanakotik erakundetaraino. Euskara hitz egiteko gune erosoak sortzeko unea. Belaunaldi berrien artean, euskararen transmisioa indartzeko unea. Euskararen ezagutza zabaltzeko unea. Erabilera sustatuko duten ingurune biziak zaindu eta berriak irabazteko unea. Euskararen biziberritze prozesuari segurtasuna emateko, indarrak biltzeko eta urrats berriak eta ausartzak egiteko unea. Asko dugu egiteko, badugu zer hobetu, eta prest gaude. Euskaraz dakiten eta oraindik ez dakitenekin batera, elkarrekin egiteko. Eskerrik beroena, urte luzez, euskaraz bizi eta biziarazi dutenei. Zuen lan isilak ekarri gaitu onaino, eta etorkizunak oraindik ere zuen beharra du.
Posetik, atxikimendutik, ilusioz eta emozio positiboetatik abiatuta euskarari distira emateko eta euskara guztion hizkuntza bihurtzeko. Euskara da, guztiontzat da. Euskara ezagutzen ez dutenentzat ere, aterre berri bat da. Batzen gaituen hizkuntza da, elkar ulertzeko gonbidapen bat, mundu berri bat irekitzen zaio euskarari, eta euskararekin edonori. Ate berriak zabaldu eta lurzoru berriak landuko ditugu, denon artean. Hasi emankorragoak ditugu lur berria ereiteko. Atxeak erakutz diezagula aurrean nola dantzatu. Norberetik hasita egingo dugu bidea. Guztion baitan baitago euskararen jauzia. Zugan, nigan, gugan. Honen ganera inok ekarpenik edo zozer gehitzeko, bazpado besterik, bozkatuko dugu onartze aldera, botoak alde, hau batez, onartzen da, adierazpena. 8. puntua izango litzake hala badagokio indarkeria matxistaren aurkako eguna azaroaren 25 dela eta egindako erakunde adierazpena onartzea. Bai, gaur ekarri dugu pasaden martitzenean irakurri gendun adierazpena, indarkeria matxisten aurkako nazioarte eguna izen zalako. Beraz, irakurri egingo dut. Azaroaren 25 emakumeen kontrako indarkeria mota guztien aurka gaudela adierazteko eguna da. Bizitza aske, seguru eta burujabeak eraikitzearen alde gaudelako. Duela aste batzuk zarautzen beste erailketa matxista baten berri izan genuen eta gure babesa adierazi nahi diegu senide eta gertukoei. Hilketa horrek berriro ere agerian jartzen du indarkeria matxista lehen mailako arazoa dela gure gizartean. 2 emakumetik batek indarkeria matxista jasan baitu ere bizitzan zehar. 2003tik aurrera emakumeonganako indarkeriari buruzko datuak jasotzen hasi zirenetik, 131 emakume eta 13 haur eraiak izan dira Euskal Herrian. 2025ean zehar, 4 emakume eraiak izan dira Euskal Herrian eta beste 2 emakume euskaldun Espainiar estatuan. Zenbakion artezin hauen atzean izenak eta izanak daude, erauzitako bizi proiektuak. Indarkeria matxistak aurpegi ugari ditu. Eraso fisikoak, bortxaketak, mehatxuak, irainak, sexu indarkeria, baina baita biktimak bakarrik jasaten duen indarkeria eskutua edo ikusezina ere. Hitzezko irainak, mezu eta adierazpen sexistak, jantzien kontrola, sare sozialen erabilera, lagunen kontrola, soldatarrakala, pentsioa eta bar. Eraso horiek guztiak giza eskubideen urraketa dira, eta genero desberdintasunaren adierazpenik larriena. Emakumeek emakume izateagatik pairatzen dituztenak. Horien helburua eta ondorioa da, emakumeen borondatearen, gorputzaren, mugikortasunaren, gizarte harremanen eta gozamenaren kontrola eta nagusitasuna iraunaraztea. Beste indarkeria batzuk ere aipatu behar dira. Genero, rol sozial eta sexualitate bitarrei erantzuten ez dietenek jasan beharrekoak. Hala nola, homofobia, lesbofobia eta transfobia. Gaur egun ez dago zalantzarik indarkeria matxista sistema patriarkal sendo baten ondorioa dela, eta berau erausteko lanean jarraitzea beharrezkoa dela. Modu individualean zein kolektiboan, bakarka eta talde lanean. Eguneroko zereginetan hasiz, gure inguru hurbilenean jardunez. Gizarte eredua aldatu behar dugu indarkeria matxistaren adierazpen guztiak ikustarazteko, horien kausak aztertzeko eta horien prebentzio eta desagerrarazpenerako ekintza zehatz eta eraginkorrak abian jartzeko. Erasoak salatzeaz gain, mundu justuagoa, bidezkoagoa, askeagoa eraikitzeko lanan jarraitu behar dugu. Bakioko berdintasun kontseioak herriko mugimendu feministak eta udalak azaroaren 25eko egun hau borroka feministaren alde hartu dugun konpromisoa berresteko baliatu nahi dugu. Indarkeriarik gabeko gizarte demokratiko bat eraikitzeko bide eta tresna nagusia den heinean. Herriko eragile eta norbanakoekin jadanik ditugun harremanak indartu eta berriak sortzeko lanean jarraituko dugu. Horretarako, kontseioa indartzea helburu izan duen prozesua amaituta, indarkeria matxistari aurre egiteko lanean hasi gara, beste lanildo batzuekin batera. Hori bai, ikuspegia eta norabidea galdu gabe, guztiontzako bakio askeago, seguruago eta justuago bat eraikitzea. Ahaldunutako herritarrekin osatutako komunitate burujabe bat eratzea, bakio feminista bat lortzea. Horrez gainera, azaroaren 25ean ere ez ditugu ahazten indarkeria anitzen biktima diren Palestinako emakume eta umeak. Haien erresistentziak gogorarazten digu premiazkoa dela emakume guztien eskubideak eta duintasuna defendatzea, eta indarkeria matxista mota guztien aurka borrokatzen jarraitzea. Ezer gehitzerik edo?
beste zer espadau deitzerik, boskatuko dugu onartze aldera. Botoak alde. Hau batez. Bederatzigarren puntu izango litzake UNICEF-en ekimenez aurkeztutako haurren munduko egunari buruzko adierazpena onartzea. Bueno, lehenengo dut, UNICEF-etik onartzeko proposatu dozkuen adierazpena. Haurren munduko eguna 2025. 1989ko azaroaren 20an, Nazio Batuek haurren eskubidei buruzko konbentzioa onartu izana mugarria izan zen eta haurrei buruzko ikuspegia eraldatu zen gure gizarteetan. Haurrak eta nerabeak zaintzaren hartzaile soi izateari utzi eta eskubidedun bihurtu ziren, ahotsaren, agentziaren eta eraldatzeko gaitasunaren jabe. Euskadin, haurretan nerabei buruzko 2/2024 legea bat dator konbentzioaren printzipioekin. Zeharkako begirada integral batetik eta bide hori argi bat esartzen du Euskal Erakunde publiko guztientzat. Haur eta nerabe bakoitzaren eskubideak egia bihurtzeko duten erantzunkizunari dagokionez. Baina gainera, urtero, data honek haur guztien oinarrizko eskubideak bermatzeko erantzunkidetasuna eta konpromiso kolektiboa gogorarazten dizkigu. Haien ongizatea, babesa eta haien parte hartzea aktiboa gizartean sustatze aldera. Toki erakundeek, herritarrengandik hurbilen dauden erakundeak diren aldetik, funtsezko zeregina dute haurrentzako ingurune seguruak, inklusiboak eta babesleak sortzeko. Horregaitik beharrezkoa da haurren mundu eguna ospatzea, lortutako aurrerapenak aitortzeko ez ezik erronkak agerian jartzeko ere. Mundu osoko haurren ongizatea eta garapena mehatxatzen duten erronka iraunkorrak azaleratzen ari direnak eta kasu batzuetan bereziki gatazka eta gerra testuinguruetan handitzen doazenak. Haurren eskubideak bermatzea ez da soilik legezko bete behar bat, baizik eta agindu etiko bat. Ez da borondatez heldu beharreko zerbait, ez baitugu ahaztu behar, haien eskubideak bete daitezen konpromiso erantzunkizuna eta lehentasuna eskatzen dituela. Haur guztiek merezi dute ingurune seguru eta osasungarri batean hastea, beren eskubideak bermatu, aukera bultzatu eta beren parte hartzea sustatuko duena gizartea. Tokiko erakundeetatik herritarrekiko dugun hurbiltasun rola kontutan hartuta, ahaleginak areagotu behar ditugu haur bakar bat ere atzean gera ez dadin. Haurrei parte hartzeko espazioak eskainita eta haien eskubideak bultzatuta. Haurren mundu egun honetan, gure herrian eta gure ingurunean aurrekin dugun konpromisoa berresten dugu, baina baita munduko beste leku batzuetako aurrekin dugun konpromisoa ere. Haur guztiak munduko edozein lekutan babestea eta entzutea funtsezkoa baita gaur eta bihar. Arduradun politiko gisa, geure buruari galdetu behar diogu haurren eskubideak babesteko sustatzeko eta osatzeko nahikoa egiten ari garen. Baliabide nahikoak bideratzen ari garen. Erabakiak hartzen ditugunean, haien proposamenak kontutan hartzen ari garen. Haurrak eta nerabeak lehentasunez aintzat hartzen ditugu. Erronka ugariri egin behar diogu aurre. UNICEFek haurren eskubideen batzordeari helarazitako erronkak dira eta horien aurrean administrazio publikoko maila guztiek lerrokatuta eta koordinatuta egon behar dute. Edozein erabakitan haurren interes gorena lehenesteko. Horretarako, honako hauetan lan egiteko konpromisoa hartzen dugu. Pobrezia eta edo bazterketa arriskuan dauden haurretan erabeak lehenestea. Europako haur bermearekin lerrokatutako neurriak ezartzea. Gure autonomia erkidegoan Euskadiko haur bermearen estrategiaren bidez garatzen ari dena. Estrategia de garantía infantil da haur bermea. Haurren pobrezia tasa gero eta handiagoari heltzeko. Izan ere, haurrentzat bideratutako diru sarrerari dagokionez, adierazle horrek dio 2024an 10,2 izatetik 2025an 18,2 igo dela Euskadin haien pobrezia tasa. Haur hezkuntzako 0 eta 3 urte bitarteko lehen zikloa unibertsalizatzea eta plaza nahikoz hornitzea. Belaunaldien arteko pobreziaren zikloa hausteko neurri eraginkor gisa.
Haur guztiei kultura, aisia eta kirol instalazio eta jardueretako sarbidea erraztea. Familiei kostuen oztopoa gainditzeko aukera emango dien sistema baten bidez esate baterako. Haur migratzaileek eta beste kolektibo kaltebera batzuek bere oinarrizko eskubide sozialak baliatzeko dituzten oztopoak murriztea. Tartean hezkuntza edo osasun arreta, ongizate emozionala barne eta haien estigmatizazioari aurre egitea. Mugak zeharkatzean haurrek beren eskubideak ez galtzeko printzipioa indartzea. Haurrentzako bizitoki egoki bat bermatuko duten ekimenak sustatzea. Baita, haurren ongizateari lehentasuna emango dion hiri plangintza bat ere. Haurren eta nerabeen iritzia entzutea. Tokiko proposamenak eta ikuspegia kontutan hartzea. Herritar gisa, funtsezkoa da haien ideiak aintzat hartzea, tokiko ingurunea eta plangintza hobetzeko. Kontuak emateko konpromisoa indartzea, eta horretarako haurren eta nerabeen ideia eta proposamenen gainean atzera elikadura jasotzeko guneak irekitzea. Bereziki, kontuan hartuko dira haur eta nerabe kalte berenak. Haurrak babestea, ingurune digitaleko arriskuen aurrean babesteko programak eta mekanismoak sustatzea. Toki mailako erakunde eta eragile guztien arteko koordinazioa hobetzea. Haurren prebentzio eta babesa erdigunean jarrita eta haurrak eta nerabek indarkeriaren aurrean erabat babesteko lege organikoa benetan abiaraztea. Haur eta nerabei buruzko 2/2024 legea implementatuz. Haurren beharrak aurreikusi sustatu eta artatzea, osasun mental egokia izan dezaten. Haurrentzako mugikortasun seguru eta independentea sustatzeko programak txertatzea. Mugikortasun hori bultzatuko duten azpiegitura eta sistemen bidez. Haurrak ingurune osasungarri eta seguretan bizi, hasi eta garatzeko neurriak ezartzea. Haien bizitzak, osasuna eta garapen aukerak babestu egingo dira edozein arriskuen aurrean. Kutsadura edo muturreko temperatura bezalako ingurumen kalteen ondoriozkoak. Haurtzaroarekiko konprometituta edonon. Bereziki, gatazkalekuetan bizi diren edo larrialdi egoera gainditzen ari diren haurren eta nerabeen eskubidekiko konpromisoa hartzea. Gazaren kasuan, nazioarteko zuzenbide humanitarioa bermatu behar da. Eta ezinbestekoa da aldeek akordioaren baldintzekin bat egitea eta zuetena errespetatu mantendu eta bake iraunkor. Batera bideratuko dela bermatzea. Eta haurren sufrimendu larriari azkena ematea. Horregaitik, haurren munduko egun honetan berretsi egiten dugu gizarte bidezkoago bat, eskubideduna, ekitatiboa eta haur eta nerabe guztiak babestuko dituena eraikitzeko konpromesua. Hemendanera inok ezer gehitzerik edo? Espada inok ezer gehitzerik nahi, bozkatuko dugu onartze aldera, botoak alde, hau batez onartzen da. Eta kaburengo puntu izango litzake eskaerak eta galderak. Bueno, gure galdera bat, hau eta konkretu dana. Ikusi dugu marisman obrak dela eta unien partea, erabat zarratuta duela, itxita eta erabiltzena duela. Obrak luzeak izango direzenez, 8 edo 10 bete irango deurien obra batzukaz hitz egiten gauz. Eta orduen, jakin nahi dugu, bai ikusi dugu, portaletan zelan parke berri bat pentsatzen ari da udala, bai jakin gure dugu, ia ze alternatiba edo ze irtenbide, pentsatu da edo proposatuko da gurasoentzat eta umeentzat obrak irauten dituzten, irauten diren bitartean. Nik hemen, batzordean komentatu genuen, honen ganean, galdera bardina egin zen duen, ibili ginen honen inguruan hitz egiten. Nik bai argitu gurako neke da, justo orain irakurri dugun adierazpenari guztiz lotuta eta hor lerrokatzen garela uste dut, eta
Hau da, guk badekogu umeen kontseilu bat sortuta. Umeen kontseilu horretara, bai aparejadora eta ni, bagoaz, uste dut, abenduaren 12an. Bertan, kontu emotera. Orduen, gure asmoa zen, umeen kontseilu horretan, gai honetaz hitz egitea. Bale, honetaz hitz egin dugu ja umeekin. Horregaitik, umeak momentu honetan egiten dauzena da, parte hartzaren bitartez, eurek diseinatutako dinamika baten bitartez, parke horretan zer egin behar dan erabakitzen dauz. Eurekaz komentatu zen zelan parke hori esala egongo erabilgarri hurrengo hilabeteetan. Kontutan izan behar dugu, erabaki hori drastikoa dela, batez be, laster kamioien joan etorri handia egongo dalako. Hau komunikatu da, bai bando bitartez, eta bai sare sozialen bitartez, bai mailinan bitartez, umeekin komentatu da, eta egia da ez dugula jaso inongu ardurarik gai honen inguruan. Osea, EAJ da gai hau argitaratu dugunetik eta hilabetera maiganean jartzen duena. Seguk hau dana argitaratu dugu urria 6 baino lela. Orduan, bai uste dugu proposamen hori aintzat hartu behar dela eta hitz egin behar dugula honen inguruan. Hau da, gu prest gauz planteatzen dozuena umeekin komentatzeko eta alternatibaren bat planteatzeko. Baina, pentsetan dut, bai kokatu behar garela, hau da, hartu dan erabaki hori, hilabete baten, urriaren 6 atararen du, eta ez dugu jaso inungo proposamenik. Baina, prest gauz aztertzeko. Egia da, alternatibak badauzela beste parke batzuk. Egia da bebai, badeko gula, bai eskei parka, bai bertan dauen sarea, eta bai karpa ez direla sarratzen, bakarrik sarratzen dira beste jolasak, eskolakoak zabalik dauzela, bentakoak bebai, eta orduan planteatu genkena igual da, uste bego komentatu zeuela, asteburuetan zabaltzeko, igual kamioien joan etorria ez dauenean, hor planteatzea, momentu baten zabaltzea. Edo, kamioien joan etorria bukatzen danean, udaberri kontutan izan behar dugu, maiatzean bukatzen direla obrak. Orduan, eguraldi ona hasten danean, igual, beste planteamentu baten ginke. Baina, aztertuko dugu. Nik, erantzune ondo ikusten dut, nik bi gauza esan nahi dute, hau ondo dago, umeak entzutea bai, azkenean eurek, erabiltzen deurie parkea, baina bere bai, nik uste dut garrantzitsu dela gurasoek egotea eta eure bai entzutea, ez da, azkenean hau ez da guk ekartzen dugun arazo bat, guk ona galdera ekartzen dugu, guztiok bezala, bakion gauz, bakion kaleetan gauz, eta deserosotasuna kezka hori kalean dago. Eta, nik uste dut, ez nazela bakarra, gurasoek kasitxe egin dutena, eta komentatu doztien, dagoen arazoa, ze askok ez dut esango bizitza horiten deuriela, ez da, bai askok, denbora pasten deuriela. Orduen, nik esan nahi dut, hau ez da EAJak asmatu deuen arazo bat, kalean dago arazo bat, eta jendeak nahi deuz, konponbideak, logikamente. Asteburuetakoa, nik uste dut, obrak oindala askotik dauz ja pentsatuta, obraren hasiera ja bagenekien oindala hilabete asko hasiko zirela. Orduen, nik pentsatzen dut hemen, parkea dauzela, parke asko bere ez dauz bakien, eskolak dauz, bai, txikie da parkea, ume asko dauz, eskolak bebai dekon ordutegie,
Uste dut, eskola orduan, eskolakoak direzenak ezin deuriela erabili, eta, dauzen kolumpiak ez direla nahiko. Orduen, Orain barriztu dugu, eskolako patio. Bai, nik uste dut, orduen, nik uste dut planteamendua, nik uste dut planteamendua, bastante objektiboa dela eta ez dela subjektiboa. Kezka bat dau, eta kezka hori nik uste dut konpondi behar dela. Eta gero, alternatibak, nik uste dut, bilatu edo aurkitu da izango zirela obra hasi baino lehena. Nik hori pentsaren dut. Denboraz gauzela aurkitzeko konponbidea? Bai, denboraz gauz. Nik uste dut, eta klaro, itxi nahi dut, ez dela guk asmatu dugun kezka. Nik ez dut esan momentu baten bere zuok ezer asmatu dozuenik. Esan dutena da, urrizen zeizen. Osa, nik planteatu dodazen datu guztiak objektiboak dire. Guk egin dugu, gu enteratzen gara, bilera baten, urriaren 4an, urriaren 6an hasiko direla obrak. Hau da, obra honek aspaldi dakigu egingo direla, baina dakizuen moduan, obra zuzendaritza ez da udalarena. Ez da udalarena. Eta udalak ez deko obra planin horretan inongo iritzirik emoteko aukerarik. Hau da, hori, urak gidatzen dauen zerbait da, eta guri urriaren 4an esaten dazku, urriaren 6an hasiko direla lanak, eta zeintzu diren sarratuko diren eremuak. Orduan, esatea hori bai da subjektiboa. Beitu, iritzi bat plazaratu aurretik, batez ere, baldintzatu daitekelako aurrean ditugun edo entzuten gaituztenen iritzia, informatuta eta formatua egon behar gara. Hau da, esatea udalak aspalditik dakiela obrak egingo direla, hori egia da. Baina ez da egia udalak jakin deuela aspalditik obraren plangintza zein izango da. Hori datu objektibo bat da. Urriaren 4an, 3an bilera bat dekogu eta hor egiten da planteamentua. Eta hor udalak egiten deu bere komunikazio plangintza bat eta egiten duena da jarri maiganean gertatuko dana. Hori jarri eta gaur arte inok ez deu kuestionatu ez eskatu alternatibarik. Bakarrik esan dut hori. Esan dut, EAJ dala orain dela astebete planteamentua maiganean jarri deuena. Ze udal gobernuak obrak noiz hasiko diren aspaldi jakin badu, EAJ bai aspaldi da honen jakitun eta alternatiba bat maiganean jarri alzeuen. Zer gertatzen da? Urriaren 3 arte, hemen ez dauela informaziorik obra hau nola desplegeko dan lurraldean. 3an dakigu. 3tik eta zuek batzordera alternatiba bat proposatu behar dala esaten dozuenean arte hilabete pasi da. Hau da, nik eta ez da ezera, pentsetan dut, aspaldi, ni enaz egon inoiz olako envergadura eta olako tamaina eta olako koordinazio zailtasuna dekon obra baten aurrean. Orduan, uste dut, danon artean, egin beharko dutxeguela aurre bidean topatzen duguzan arazoi. Ongi etorria zuen proposamena, ez dugu txartzat hartzen. Baina, bebai, jarri behar dugu maiganean, egoera honek kalean dauela, argi dago. Ni bakarrik esan dut, argi dago, edo ez dakit. Bakarrik esan dut, zuek egin dozuela proposamena. Danok euki dugula mugitzeko denbora bardina eta ona heldu garela. Orduan, orain danon artean, toketan dazkula, alternatiba bat planteatzea. Baldin eta alternatiba bat planteatu behar bada. Guk 12an umeekin elkartuko gara eta kalean dauen
ezinegon hori, eztabaidatu edo planteatuko dugu, eta eurekaz hitz egingo dugu. Ze, orain irakurri dodan adierazpenean, dau zerbait. Dala, nik uste dut, askotan, gure begirada heldutik, hau da, heldua perspektibatik eraikitzen den dalez dana, kostetan daskun zehozer. Eta hemen, esaten da, 1989 urtean, erabaki zala Nazio Batuek haurren eskubidei buruzko konbentzioa onartu izana mugarria izan zen, zergatik haurrak eta nerabeak zaintzaren hartzaile soil izateari utzi eta eskubidedun bihurtu zirelako. Hau da, guazen hori ona ekarte. Zer esan nahi honek? Ez dugula guk erabakiko, ez dugula guk erabaki nahi, ez dugula guk erabaki nahi euren aisialdian eragiten duen gaien inguruan. Guk babestuko dugu zala eurekaz hitz egin da. Eta hori da, honek esan nahi duena, askotan, errez onartzen dugu adierazpenak. Baina adierazpen honek, orduan, aisialdeguneak batez ere 3-8 urte arteko umeentzako diren aisialdeguneak diseinatzera bagoaz, ume horiekin jesarri bagara. Eskolako patioa... Baina nik ez dut hitz egiten diseinuaz, nik hitz egiten dut alternatibaz. Hori, eurekaz hitz egingo dugu. Baina, eta eurek erabakitzen. Teknikoa dela, ez dela... Ez da teknikoa. Bai da teknikoa. Ez da teknikoa. Bai izatea duze, ez da betirako egin behar lan parte bat, egin alda aldi honetarako, gauze provisional bat. Bai, argia. Eta denporea dala, eta harin jau egin behar bada, baina umeak azbe bai erabakitu alda. Gu hemen gauz galdetzen, batzordean galdetu dugun gauze bardina. Ezagutzen emoteko, ze, bideratute doan edo ez jakiteko. Eta... Eta epe aldetik, gu zu enteratu azara 3an, gu entere gara 10ean, belua. Eta eskatu dugu hau, ez hilebete paseta, 15 egun paseta, edola. 10ean ezara enteratu ego. Datorren plenora ekarriko dugaz fetxak. 10ean ezara enteratu. Bueno, fetxak izan beharrean, itxingo dugu batxordean, eta alternatiba. Ez, niri galdera bat egiten baztenean batxordean, nik batxordean ematen dut berri. Baina hemen esan da, 3an jakin dugula guk, eta 10 arte esariela zuok enteratu. Batxarrean. Ez, baina esan dozu ez dozu laukin informazio hori. Nik hori esan dan momentuan, uste dut, urrengo plenoan, esan behar dodala benetan, segunetan eukin dozuen honen behar. Hor ez gara lotu behar. Fetxak, ez gara lotu behar fetxetan ian nork eukide, edo segunetan entera gara. Lotu behar gara, alternatibat bilatu behar dala. Hori da, berdin azte bete lehen hau, benandoa... Ez niri ez toz berdin, Bueno, berdin, nik uste obrak sortzi edo 10 hilabete irango honekin bukatzen dut, Bai. Badakizu segaitik ez dodan berdin, segaitik ez dazten berdin. Gauzelako organo baten, non erabakiak hartzen diren, beti informazio zorrotz bat maiganean ipinita. Eta ez da justoa guk informazio zorrotz bat ematea eta zuek ez emotea informazio zorrotz bat. Orduan, nik badekot behar izan bat, ardura bat daukadalako pleno honen lehendakari izatagatik, benetan informazio zorrotz bat plazaratzea bakioko herriari. Orduan, barriro dinotxu, alternatibak maiganean dauz, hitz egin dugu, 12an goaz, umeekin hitz egitera, martxan gauz, eta egingo da planteamendu bat, baldin, eta egin alba da, eta eztabaidatuko dugu batzordean. Baina horrengo plenoan argituko dut, zelan izan diren informazio emateak. Baina, pleno honetako lehendakari nazelako, eta ardura hori nik hartzen dutelako.
orduen besterik ezean, 8:05 gaurko plenoa amaitutzat hartu alda.